Getxoko gizarte zerbitzuen gida. Pertsona bat, Getxon bizi dena, zu zeu izan zaitezke. Halaber, gerta daiteke, zuk hurbileko pertsonaren bat ezagutzea, gizarte zerbitzuetatik gure laguntza jaso dezakeena. Bizitzan zehar, era askotako egoerak biziko dituzu, honelako ezaugarriak izango dituztenak. Bakardade, deserrotze, edo antxietate sentimenduak, estuasun ekonomikoak, laneko arazoak, familia zailtasunak edo gizarte arazoak, mendekotasun edo ezintasun egoerak, zure migrazio prozesuari lotuta dauden beharrizanak, gizarteko edo bizitzaren auzoko bizitza aktiboan parte hartzeko gogoa, inoiz pentsatu duzu uneren baten gizarte zerbitzuen beharrizana izan dezakezula? Getxoko udalak gizarte zerbitzuak ditu, zu laguntzeko eta zure ongizate pertsonal, familiar eta sozialaren alde lan egiteko. Oinarrizko gizarte zerbitzuan profesionalak daude. Gizarte langileak, gizarte hezkuntzako taldea, psikologoak, etxez etxeko laguntzaileak, administrazioa, abokatua, eta zentroak, azpiegiturak eta zerbitzuak ditu. Getxoko gizarte zerbitzuen laguntza behar baduzu, nahiko da urrats hauek ematea. Deitu gizarte zerbitzuetara eta adostu hitzordu bat gizarte langilearekin biltzeko. Helbide hauetan gaude 8:00 ordubietara. Algortan Egurin, Romo Areetan eta Getxo Andramarin. Emailez gizartez@getxo.eus. Gizarte langilearekin egingo duzun bileran, zure egoera eta zer kezkatzen edo arduratzen zaituen azalduko diozu. Berak balorazioa egingo du eta egoera hobetzeko prozesu osoan lagunduko dizu. Gizarte langileak beste profesional batzuekin batera, hobeto bizitzeko erabakiak hartzen, aldatzen eta trebeziak garatzen lagunduko dizu. Diziplina askotako taldea. Laguntza profesionala aurki dezakezu era askotako arazoetarako. Hezkuntzakoak, afektiboak, harremanetakoak, talde sozioedukatibo eta psikosozial baten laguntza edukiko duzue. Baliabideak eta zerbitzuak. Laguntza ekonomikoak honako hauetarako. Ostatua, etxebizitza mantentzeko, energia, ura eta abarreko gastuak, lehen mailako beharrizanak. Mendekotasunak dituztenentzako bitartekoak. Mendekotasunaren balorazioa tramitatzen dizugu. Balorazio horren ondorioz, mendekotasuna duen pertsonaren izaera lortzen baduzu, honako hauek jaso ditzakezu. Etxez etxeko laguntza, telelaguntza, eguneko arreta zerbitzua eta apartamentu tutelatuak. Eguneko zentroa, egoitza zentroa, laguntza teknikoak, prestazio ekonomikoak. Mendekotasuna dutenentzat eta zaintzaileentzat zerbitzuak. Bakardadean daudenentzat laguntza programa. Atseden hartzeko zerbitzua. Prestakuntza ikastaroak zaintzaileentzat. Nagusien etxeak, adineko pertsonentzat, animazio soziokulturaleko jarduerak eskaintzen dituzte. Genero edo etxeko indarkeriaren biktimak, tratu txarren biktimak izan diren pertsonak laguntzen ditugu, eskaintzen zaien arretaren hobekuntzan parte hartuz. Eguneko arreta, pobrezia edo gizarte bereizkeria arrisku larrian bazaude, eta ez bazara beharrizan oinarrizkoenak estaltzera iristen, jantokia eta zure higiene pertsonala zaintzeko eta arropak garbitzeko bitartekoak daude. Partaidetzaren eta voluntariotzaren sustapena. Lokalak, diru laguntzak eta laguntza Getxoko gizarte sarearentzat. Hemen gaude 8:00 ordubietara. Algortan Egurin, Romo Areetan eta Getxo Andramarin. Behar dituzun gauza guztietarako.